Nire buru askiuntza, uste baino beki. Batez ere naizelako hainbeste entrenatu eta azkenean egin naiz nuenarekin. Eta nik uste baino beki, gaiak eta ideiak etorri zauzkiet aski fite eta ara. Gero saioarekin orokorrean baikor, bertsonak joan direlako eta nik uste iparraldeko maila gutxi gora bera erakusten duela, hainbat hobetzen ari dela urtez urte. Kideak denetarik batzu saian baino beki, besteak pixka bat esperientzia biltzen ari eta nire burua horien erdian nire lekua atxeman dut eta ara. Nire burua aski ongi, ez nuen txobera saio bikainik esperot, ez naiz asko aritu azken aldean. Eta gustora, nire helburua zen ez gehiagit trabatzea, ez kaka hundirik egitea, eta aski ongi pasatzea. Eta lasai nintzen, eta gozatu dut pixkat, ondokoekin hizketan gehiago, eta ongi. Eta saioa orokorrean ongi, denek minimo oso altua, eta batzuk oso ongi, Xumai oso ongi, Maiane oso ongi, Kristine oso ongi, eta gero gustatu zaizkit baitere matxinean ideak asko, Txominenak ere, Gilen ere bikain humoretik, ez dakit, behar bat ez da saio oso brillantea izan, denek poliki egin dute bertxotan, eta ongi. Saio egin herrieran gustora, hasieran urduria esinez ez dakit zergatik, uste nuen lasai egonen nintzela, nahiko lasai hartu dalako txapelketa, baina nahiko urduri, eta gero egiaran lasaitu naiz txapelketan zehar, eta egiaran gustora. Egin bat espero emaitza, uste nuen Xumai edituko zela lehenbizikoa, baina, bersoak pixkat irudituzta eta nahiko narratxi bilin naizela, trabatu naiz berso batean, eta bestetan ere haien ez dut inpresio hori eman, baina nire burua nahiko nahasi bilin naiz, baina gustora, kantatzen gozatuz eta gustora. Kideak, Xumai egiarran oso ongi ikusi dut, saio guztia horre onda, berso nire ustez polita eta txukunak bota ditu. Miren ere gustatu zait, beti bere humore puntua dauka eta ongi bili da. Eta egiarran, eta bertak egiarran uste dutenak ongi, ez dakit nola ibili diren, gero ni nire buruan nengoen eta orokorran iruditzen zait saio bizia izan dela eta harina. Ni aski akitu anontzen gauntan, pentsatzen dut egiten alnuela zerbait hobekio. Baina, alere, pentsatzen dut bota ituztara bertsu batzuk aski honak, iten altzen hobeki, baina, alere aski kontent bai. Orokorrean atxeman dut aski motela zela saioa, ez dakit zen giroa, sala behar da hundigia, edo gure egatik da ere. Baina, ara, edo maiaz, eta muskildin izan zen giro gehiago atxemaiten dut, eta espero dut saran izan dela horako zerbait ere, giro gehiagorekin.